Serpe batean da ederki eskutatzen. Ez du euririk egiten baina, beti ari da bustitzen. Asmakizun hau zaila da eta kostako zaizu asmatzen. Hau baita garraioa dela mendikoa, manillar eta faro, frenoa, gainera faroa, mendian karreretan da endurokoa, dela oso azkarra kuatza modukoa. Atzo kalean lagunekin tanik eukin nuen baipena, ekarri zidatelako oso kainabera bai gizena. Nere asmakizuna izango dela hemengo zaiena, beti jaten da bilen